Iñigo Bolinaga. Iñigo Bolinaga, bueno, bertan bere jardueran eta bere izaeran batu egiten dira historialari batek euki behar ditu funtsezko bi handiak, ez? Hau da, historia kontakizuna da eta bera idazlea da. Eta asko idatzi du historia nolabait nobelatzen, nolabait esan da, ez? Hau da, historia literatura bihurtuz. Horren ekarpen interesgarrena izan daiteke nire aburuz, oso ez ezaguna baita, L'Alternativa Garat izaneko. Hau da, txertoan, erakutsi zigun, Napoleonen garaian, egon zala proiektu politiko bat, Euskal Herria bere osotasunean batzeko, antolatzeko administratiboki eta Euskal Herri independiente bat izateko Espainia eta Frantzia artean. Duela gutxi argitaratu du, baina hori ez da historia nobelatua, ja fikzioa baizik, La Sinfonia Guerrera, Gasteizko batailari buruz, eta lotzen baita ere txertuan, lotzen zearekin, Beethovenen musikarekin. Bakizue, garai berekoak direla Napoleon eta Beethoven, eta Beethovenek eskaini ziola hasiera batean Napoleoni sinfonia, bueno, opus bat, eta gero kendu ziola Napoleonen joera militar eta batean imperialistaren gatik. Beethoven irautzailea baizan, irautzaren aldekoa, eta beraz Napoleonekin hautsi egin zuen. La Sinfonia Guerrera horretan oso ondo deskribatuta dago giro kulturala, baina baita ere joera estrategikoa. Hau da, Donostikoa ez bezala Gasteizkoa funtsezko gura bat izan zen, eta Bolinaga oso ondo erakusten dugu hori bide azken novela. Hori baita novela azken aurreko Alternativa Garat historia novelak. Eta beste batzuk bat ditu, gaur ekarririk beste bat, eta hola, baina ez nire sortan sartuko. Hala ere, kontakizunaz izateaz aparte, historialariak behar du ikerlaria izan. Eta ikerlaria ere bada, eta toki ezberdinetan ibili da, Frantzian, eta nik bat azpimarratuko dut, Belfasteko Unibertsitatean eta Ipar Irlandan ibili dela genealogia lanak egiten. Hau da, artxibo lanak, notaritan eta elizetan eta gainekotan bilatzen abizenen etorriak eta gainekoak. Beraz, poliglota daukagu, beraz idazlea daukagu eta ikerlaria ere badugu. Eta honi buruz, hau da, hitz egiteko Napoleon garaiko giro, kultura eta politikoari buruz, aditu bat, kanpoko unibertsitatean ibilitakoa, baina bain hemen gure artean daukaguna. Beraz, zuekin, Imano, epakatu ginen gogin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Fito. Eta erdiko eta behin, eskerrik asko, zuei, ikastaroa aukeratzea gatik eta etortzea gatik dira. Bueno, basiko gara. Denok, zakigunez, iparraldeko historia garaikidea, Frantziako historiarekin lotuta doa. Hori argi dako dago, ezta? Frantzian, Napoleon garaia ezagutzeko beharrezkoa da Frantzia iraultza ezagutzea. Eta Ipar Euskal Herriko kasuan ere, tira guztia ezagutu beharko dugu, atzo bat azaltzeko eta jakiteko nondik doala gauza gaia. Orduan, Frantzia iraultza eta Napoleonen garaia elkar erlazionatuta daude, oso erlazionatutak, ezin dira banandu hainbat arrazoi dinatik. Ezta, agian garrantzi handikoak nire ustez hauek esango dira. Iraultza barik ez litzateke Napoleonen imperiorik egongo. Eta bigarrena, nire ustez bebai, iraultza ez badugu ezagutzen Napoleonen imperioa ulertezina izango litzateke. Prozesu historiko berdinean parte hartzen dutelako. Divisioak beti izaten dira artifizialak, baina azkenien, beharrezkoak dira gure burua organizatzeko. Horregaitik, ez behar nintzen ditugu
tira historika hau bipartetan. Orokorrean horrela egiten da, ezta? Orokorrean Frantzia birautza 1789an bukatzen da. Hori ja asumitu dugu. Romarioko estatu kolpearekin eta hemendik aurrera 1815 arte Napoleonen garaia izango litzateke. Historiografiak banaketa hau onartu du, baina oraindik aditu asko ez daude banaketa honekin batera. Askok Frantziari iraultza termidorreko 9an amaitzen dela ziurtatzen dute. Eta ni nahiko ados nago iritzi honekin. Azken finean Napoleonen garaia egia esan da, eta direktorioko etapa, osea, iraultzako azken etapa ez dira funtzean ezberdintzen. Ez ideologikoki, ez politikoki, ez administratiboki. Iraultzaren oinarri liberal eta burgesak termidorretik aurrera behin betiko finkatzen dira, eta hortik aurrera mugiezinak izango dira. Orduan, Robespierre, Saint-Just eta Couthonen exekuzioen ondoren direktorioak sistema bat inposatzen du, bi ideia hauetan oinarrituta. Merkataritza askea, osea, ekoizteko, erosteko eta saltzeko posibilitate guztiak izateko, eta merkatu librea, ez da berdin. Hau da, interbentzio estatalik gabekoa. Hau dana, eskubide sozialak bermatzen ez dituen berdintasun juridikoaren erregimenaren azpian. Hau da, benetazko Frantzian iraultzako legatua. Eta Napoleonen erregimen ezberdinak, konsulatua, konsulatu vitalizioa, bizitza osorako konsulatua, eta azkenien imperioa, ikuspuntu ideologiko hau jarraitzen dute. Horregaitik, funtzean, Napoleonen gobernua direktorioaren jarraipen bat da. Baina, estatu boteretsu batekin. Nabardura hau garrantzi handia duka. Burgesiak bere negozioak aurrera eramateko orden soziala behar du. Direktorioaren erregimena oso ahula zen eta horregaitik ezin izan zuen burgesiaren nahi guztiak bete. Napoleonek bai. Napoleonen gobernua oso gogorra izango da, azken finean ba militarra bazen, ezta? Eta arro gainera. Bueno, esan dut direktorio erregimena ez egon korra zela, zerregi. Ba, bere konstituzioan, hirugarren urteko konstituzioa, edo 1785koa, botere ekilibrio handia ezarri zen. Honen asmoa, hau zezen, botere ejekutiboa ondo kontrolatzea, terrore garaiko esperientzia ez errepikatzeko. Eta zelan lortu zuten hori egitea, ba, ejekutiboa, gobernua, frakzionatzen, zatikatzen. Bost zuzendariekin, tiranotasun arriskua saihesteko. Asmoa ona zen, baina ondorio txarrena ahultasuna zen. Gobernu aspiratu, frakzionatu eta ahula sortu zuten termidorreko gizonek. Direktorioen gobernu ahulak ejertzitoaren beharrean egon ziren bere sosten gurako. Eta hor, azten dira militar liberaleen intervenzioak politikan, beti liberalen alde. Hau da, burgesiaren alde. Orduan, labur esan da, Napoleonek direktorioak bermatzen duen gauzabera bermatzen du. Gizarte ordena, orden soziala eta askatasun ekonomikoa. Eta estatu boteretsu baten bidez egiten du. Gobernu indartzu eta egonkor batekin. Beraz, Napoleonen gobernuan, Frantziak burgesiak, bere desio guztiak, aurkitzen ditu. Orduan, Napoleon garaiko iparraldiko historia ondo ulertzeko prozesu osoa ulertu beharko dugu. Alde batetik iraultza zer zen, gero bere eragina iparraldean eta azkenik zer suposatu zuen euskaldunentzat bere jarraipen Napoleonik. Orduan, apurtzu bat, esango dut, zer zen Frantziari iraultza. Bai iraultza burbez bat argi eta garbi da, ezta? Hori, segurazki, Ipar Amerikarra izango da, batzuk, Britania Handian jartzen dituzte begiek, baina nire ustez hori ez zen iraultza, hori evoluzio bat zen, eta evoluzio bat bere iraultza txikiekin, baina evoluzio. Orduan, burgesi iraultza bat da, argi eta garbi. Baina Frantziako iraultzak, estatu batuetakoa, ez daukan ezaugarri bat dauka. Eta niretzako, nire ustez, hau oso interesgarria da. Terrore garaian, iraultza burgesi hau, iraultza sozial goiztiar batera bideratu zen. Ez sozialista, ez komunista, ez da ere premarxista. Premarxista, adibidez, Babeuf izan daiteke, Babeuf eta bere berdinen konspirazioa. Baina, Jakobinoak, Sansculoteak ez dira
premasistak. Baina liberalismo garbiari ez dagozkion elementuak dauzka. Ekonomiaren estatuko kontrola bata, eta bestea behartzuen gaixoen eta zerren mantenimendua estatutik bermatzea adibidez. Hau, estatu batuetan ezen gertatu, ez da Frantzian ere ez zegoen planeatuta. Burgesia liberalaren gustokoa ezen, berak ez zuen augura, bere asmo bakarrak, berdintasun politikoa eta merkatu libre bat lortzea ziren, haien negozioak libre egiteko, azken finean, aberazteko. Frantzian irautzak orduan, herriko komponente edo komponente popular gogor bat dauka atzetik. Jebertistak, Sanskulotak, Pariseko sekzioak, Marat bera, Eta komponente hau, irautza burgez baten bidea aldatzeko gai da. Komponente honek, konbentzioko gobernuari politika sozialak inkursatzen behartzen ditu. Termidorreko estatu kolpearekin deriba sozial hau amaitu zen eta hortik aurrera direktorioa liberal politika garbietara itzuliko da. Baina deriba frustratu hau nahiko ezberdina da, beste irautza burgezak ikusita, tan ilustez beharrezkoa da nabarmentzea. Hori da, funtsezkoan, frantzien irautzako esentzia, funtzea. Eta irautzekin amaitzeko terminologia asunto bat. Nire ustez, bebai, garrantzitsua da hau ezagutzea. Frantzien irautza, eta hau Ipar Euskal Herriko historiari dagokionez oso garrantzi handikoa da, ez zen beti zentralista izan, baina beti uniformizadorea zen. Orduan, uniformizazioa eta zentralizazioa ez dira gauza bera. Askotan, nahazten ditugu, konfunditzen ditugu, hitzauek erabiltzeko orduan. Ez dute zer ikusi. Jakobinoak zentralistak ziren, baina girondinoak ez, baina bai jakobinoak, baita girondinoak uniformizadoreak dira, hora doz daude. Girondinoak, Paris iria, frantziar eskualdeak baino ezkerke izan zela ikusita gero, zentralismoaren kontra jarri ziren, autonomia eskatzen eskualdeentzat, baina beti, departamento uniformizatuak eta berdinean sartuta. Ezberdintasun kulturalak babestu barik, girondinoen iritziz, Frantziako departamentuak berdinak dira, frantzesutzak, eta haien autonomi txikia ez dator kultural edo identitario asuntotik. Dator, estatuaren funtzionamendua bizkortzeko eta bide batez, argi dago, haien girondinoen influentzia gortzen. Eta amaitzeko iraultzarekin, apurtzu bat, bere faseak. Lehengo eta behin, monarkia absolutista bat zegoen, ezta? Luis Amasi Garrana. Estatu generaleko hirugarren estatuko diputatuak Asamblea Nazionala bihurtzen dira, eta Versailles jauregiko frontoian zera zin egiten dabe. Ez direla joango Frantzia konstituzio batekin hornituak. Erotasun gaua dauka izena, oso famatua zen. Pretoien klubeko akordio baten bitartez, aristokrata abispatuenak burgesiarekin bat egiten dute eta feudalismoaren heriotza deklaratzen dabe. Jakiteko, Bretoien kluba, laster Jakobinoen kluba bihurtuko da. Momentuz, bak kaleko taberna batean biltzen dira. Ezberdintasun guztiak kendu zituzten. Bai ezberdintasun pertsonalak, baita ezberdintasun territorialak. Euskal foruak, iparraldeko foruak. Gau horretan, desagertu ziren betirako. Aristokrata asko, burgesia barruan sartzen dira, burgesia bihurtzen dira, haien privilegioak mantentzeko berdintasun juridikoa bidez. Orain, neurtzeko tresna, labarea medir, ez da jaiotz izango, ez da estamendua, dirua izango da. Legalki, danak berdinak dira, baina dirudunak berdin baino berdinagoak izango dira hemendik aurrera. Hau da, kapitalista gizartearen ezaugarri garrantzitsuenetarikoa. Feudal jabetasunak, Asamblea Nazionalaren akordioz, diru bihurtuko dira. Hau da, eskubide feudalak kentzen dizut, baina indemnizazio potolo baten truke. Bigarren fasea, monarkia parlamentarioa. Konstituzioa proklamatu eta gero, monarkia parlamentarioa sortzen da. Burgesia oso pozik dago eta asko esaten dabe irautza amaituta dagoela, baina Pariseko herriak gehiago nahi du. Eta jakobindarrak ere bai. Azkenien, errepublika. Erregea egin eta gero, konbentzio nazionala proklamatzen da. Lehengo
konbentzioan Girondinoak izango dira nagusi, baina gero Jakobindarren terrorea nagusitzen da eta erreforma sozial batzu sartuko dira. Azkenean, direktorioak gauza bere lekutan jartzen ditu barri. Hau da, frantzia idealtzako laburpena. Eta, Ipar Euskal Herria kontestu honetan, ba, iparraldearen txat, frantzia idealtza, ba, bere historiako aldaketa ondiena, eta segurazki traumatikoena da. Eta apurketa historikoa, eta gainera bi norabideetan. Bata, foruen sistematik zentralista sistema batera pasatzen da. Euskal identitatea, Frantzia barroan desegin duka da, buru jabetza barik, instituzio propio barik, eta bat. Dana galtzen da, bapatean, derrepente, Ipar Euskal Herriko lurraldeak, Frantziako zati batean bihurtzen dira. Uniformizazio prozesu radikal batean sarturik. Eta, bigarren norabidea, iparralde eta hegoalde arteko komunikazio tradizionala ia agurtzen da. Bebai bapatean. Eta nahiko ahula geratuko da hemendik aurrera. Hemendik aurrera, Pariseko influentziagatik, Ipar Euskal Herria ez du gehiago hegoaldera begiratuko. Frantziara bakarrik. Egoera hauen lehengo desenkadenanteak hauek ziren. Frantziar nazionalismoaren handitasun prozesua. Frantziar iraultzaileak nazionalistak dira. Liberalak eta nazionalistak. Denbora horretan, liberala, nazionalista bebai, zen. Eta haien nazio ikuspuntua oso simple da. Estatu bakoitzari, nazio bat dagokio. Estatu bakoitzari. Baina ez nazio edota kultura bakoitzari. Lehenengo estatua sortzen da. Liberali iraultzak, estatu modernoa sortzen du. Eta gero, estatuak nazioa sortzen du. Justo gaur egun guk ulertzen dugun kontrakoa. Liberalismo politikoak esaten du, hizkuntz eta kultura bat izan behar dela jaun da jabe, estatu baten barruan, denbora horretan. Frantziar estatuan, frantsesa izango da kultura nagusia, eta batzuetan ez bakarri nagusia kultura bat. Bigarrena, Espainiaren kontrako gerra, konbentzioko gerraren bitartez, mugak gogortu ziren. Eta hirugarrena, hegoalde eta iparraldeko identitate kultural bardinaren eraginez, Pariseko autoritateek iparraldeko jendea Espainiaren alde joko duen beldurra zeukaten. Frantziar aldeko jendeen erlazioak frantziarrekin izan beharko dira eta ez Espainiak. Irautza hasi baino lehen, iparraldea badakigu bere foru sistema zeuka, bere sistema politiko eta instituzional propioa bost zatietan bananduta, bost zatietan. Laburdi, Nafarroa Behera, Nafarroko Reinoa, Bai Nafarroa, Zuberoa, Maule eta Baiona. Ez dut esango, iraultza heldu arte paradisuan bizi zirela iparaldekoak horrela ez zela. Euskaldunak ez geunden paradisuan foruak heldu baino lehen, ez da Amerikako indioak ez zeuden paradisuan Espainiarrak heldu baino lehen, baina gauza klabea zera da. Kasu bietan, kanpoko agente bat agertzen da, bapatean eta erradikal modu batez lehengo status quoa apurtzen duenak eta akulturazio prozesu bat azte. Eta nire ustez hori garrantzen dikoa da. Laburdiko organo legislatiboa bentsarra zen, bere ejecutibo organoa sindikoa, hegoaldeko diputazio baten modukoa, baina organo unipertsonala. Eta gero zegoen erregaren ordezkaria. Korregidorea hegoaldean. Zuberoa Bardin, Silviet izenekoa daukagun mitzarra, Nafarroan pizka tesardina, erreinua izateagatik, ez da, bere estatu generalak, Donapaleun biltzen ziren, salgu espenetan gartzeta burun, eta bai, representante reala zeukan, baina ofizialki Nafarroako erregearena, ez Frantziako erregearena. Bai, bizuenez, ba, Borgoieko Enrique Azitik, Enrique Hirugarrena, Nafarroko Hirugarrena eta Frantziako Hirugarrena, ba, Frantziarre guztien, Nafarroko erregeak bebai ziren, ez da? Bikorak buru berdinean, baina bikorak ez berdinean. Urtarrilaren 21ean, Luis XVI estatu generalak konbokatzen ditu. Laster heldu zen lehen arazoa. Laburdi, Baionako zirkunskripzioan sartuta zegoen.
Eta Laburdiko Biltzarrak protesta egin zuen, Laburdi beste gauza bat zela esanez. Eta salatzen bebai, Baionak, Gaskoien hiri atzerritar bat Lapurditarren pentsakeran, Lapurdiko hiriburua izateko asmoa zuela. Instituzio propioak zituen Laburdik, eta horregatik, Estatu Generalen bilkerara joateko merezimendua zeukan. Laburdik bere helburua lortu zuen, eta azkenien, Garatanaiak, duran ziren Versaillesera Biltzarra errepresentatzen. Frantziar asuntuak, atzerritar asuntuak zirela, eta horregaitik, haien lehen ideia errepresentanteak ezera matea zen. Baina, eruan ala ez, azkenien, desertarako. Agustuko lauaren gau famatuan, Euskal Lurraldeetako foruak deuseztatu ziren, eta, bueno, amargarren artikulu fatidikoak hau esaten zuen. Osta, hartu dut. Herri, kantoi, provintzia, hiri eta komunitate guztien berezitasunak indargabetuta geratzen direla aitortzen dugu. Eta Frantzia guztien zuzenbider kidean bat egin dugu. Orduan, Ipar Euskal Herriko lurraldeak Frantzia indibizible eta uniformizadore batean sartuta geratuko ziren. Irten bide bai. Hainbat mendeetan monarkiak lortu ez zuena, iraultzaileek lortuko dute. Frantzia sortzea, Frantziar estatu uniforme bat lortzea. Orain bakarrik faltatzen zen nazioa sortzea, frantziarrak fabrikatzea. Eta hori oso esaldi famatua da. Azkenien uniformizazio da. Bigarren golpea Euskal Biarnoko departamentuaren sorrera izan zen. 1780-ko urtarrilean zen. Euskaldunak, asko borrokatu zuten departamentu Euskaldun bat sortzeko gutxienez, baina alta. Haien reklamazioak, Euskal kultura, hizkuntza eta nortasuna galdu egingo zela Biarno handiagoa zelako, ez ziren efektiboa. Eta bueno, bebai, destakatu ditut, hiru lege, nire ustez, erabaki barriak direla. Maiorazkoa indargabetzen duen legea. Honek zer esan nahi. Ba, Euskal Herriko lurrak, badaki zuenez, ez ziren oso emankorrak. Beraz, baserritarrak lurraren banaketa egin behar bazuen bere seme alabeen artean, emoteko erintzia moduan, hauek oso zaila zeukaten bere lur zati txikia lantzeko. Orduan, baserritarrak bere lurrak saltzera behartutak ikusi zuten euren burua, zeren ez zuten nahikoa jateko. Horrela, burgesiak lur hauek erosiko ditu. Bigarrena, lur komunaleen abolizioa. Lur komunalak estatuaren mente geratu ziren, landak, baskak, eta hau oso eragin txarra duki zuen euskal baserritarren artean, zeren eta haien bizimodua lur komunaleetan bilatzen zen. Eta azkenien, Elizkandeko konstituzio zibila. Euskal Herriko apaiz gehienak, ia denak, ez zuten juramendua egin. Bide moduan edo eta Bretaña moduan, Ipar Euskal Herria apaiz refraktarioen babesleku bihurtu zen. Eta hemendik elizkizun asko Espainiara pasatu ziren, Baionako gotzaina adibidez. Iparraldeko euskaldun asko hegoaldeko muga pasatzen ziren mesa entzutera eta gero bueltan etzera. Iraultzak ezkertiar norabidea hartzen duenean, Pariseko jendeentzat, gero eta gehiago, euskaldunak fanatiko erlijiosoak, Espainiaren lagunak eta iraultzaren etzaileak izango dira. Eta ez da arraroa hori pentsatzea euskaldunei buruz Parisetik ikusita, ez da? Apaiz konstituzionalak ez zuten harrera ona izan Euskal Herrian. Ikuspuntu honen barruan, euskerak garrantzia handia hartuko du. Zeren hizkuntz propaganda iraultzailea izatetik kontrakoa izatera pasatu bazen. Lehen aldi batean, propaganda iraultzailea hizkuntz autoktonoetan idazten zen. Garai hartan, frantses gehienek ez zutelako frantsesez hitz egiten. Osea, frantsiar nazioa, ondino, ez dago fabrikatua. Euskararen, erabileraren arrazoia beraz proselitista zen. Hortik aurrera, euskara hizkuntza arriskutsua bihurtu zen iraultzaileen iritziz. Iparraldekoek hegoaldekoekin asko erlazionatzen zirenez, espainolekin ados zeudera susmatzen hasi ziren iraultzaileek. Haien susmoa hau zen,
iparraldeko euskera erabiltzen zutela espainiarrei informatzeko. 1783-an jakobinoak boterea lortu zuten. Garai horretan euskararen persekuzia itzela izango zen. Frantsesa ziren hizkuntz guztiak batuak kontsideratuak izan ziren eta frantses hizkuntza eta kulturaren menpe egon beharko ziren. Gainera, euskerak beste handikap bat zeukan. Hegoaldekoek ere hitz egiten zutela hizkuntz berdina. Baina hegoaldekoek espainiar erregearen subtituak zirenez, euskera hizkuntz kontrarrevoluzionarioa bihurtuko da. Informazio kontrarrevoluzionarioen eramailea eta gainera euskera baserritar konservadore eta ignoranten hizkuntza zen. Haien ikuspuntutik. Merkatariek eta burgesiak frantsesez hitz egiten zuten errepublika eta garapenaren hizkuntza. Orduan, terrore garaian, Euskal Herriko konbentzioko ordezkariak, Pinet eta Kabañak izango dira. Gehiago daude, Mestier adibidez, baina garrantzi gutxi dago Euskal Herri. Terrore garaiak gillotinaz beteko du iparraldeko hiri garrantzitsuenak jarri dut, ez da besterako, baina bai. Eta salatzaile asko egongo dira, gehienak erakunde iraultzaleetatik sortua. Horren ondorioz, beldur giro handi bat sortuko da, eta gaur egun exageratuak iruditzen zaizkigun gauzak etorriko dira. Adibidez, hiri, herri, auzo, anitzen izen aldaketa emango da. Donibane Lohizune, Chauvin Dragonen bihurtuko da, Baiona, Pau de la Montaña, eta terrore garaiak deskristeutasuna ekarriko du baita, eta euskaldunak hain katolikoa ginenez, aldaketa hau arazo asko ekarriko du. Ipar Euskal Herrian oso eliza gutxi deskristean izatuak izan ziren. Baiona, Donibane Lohizune eta besteren bat arrazoiaren tenpluetan bihurtu ziren, baina ez gehiago. Eta terroreak esekuzio asko ekarri zituen. Adibidez, oso zaguna da, Magdalena Larralderena, hegoaldera pasatzea datik mesantzuteko, espioitza hartu eta gillotinatu zuten. Hala ere, gogoratuena eta gogorrena euskaldunen deportazioa izan zen. Hau da, gure historiaren kapitulu izugarri bat, izugarri burutezatea, espantoso zentzuan, zein gogoratzen digu Hitlerren moduak eta Stalinen garaian eman ziren biztanen mugimendu itzela. Pinet eta Kabañakek Chauvin Dragoneko erakunde iraultzailearen eskutik txosten bat jaso zuten. Bertan, muga ondoan bizi ziren euskaldunak Espainiarekin ados zeudela esaten zen. Eta gerra hasi bezain laster, haien etxeko ateak Espainiar inbasoreei zabalduko zizkiotela esaten zuen ere. Txosten horretan, proposamen bat azaltzen zen. Mugan zeuden herriak ustea, baina literalki. Ideia hausia zen, Laburdiko mugako euskaldunak deportatzea eta hauen ondareak inkantean jartzea. Eta nortzuk geldituko ziren ondare hauekin, erakunde iraultzaileen partaideak, burgesia. Orduan, 1783-ko martxoan, Sara Itxaso eta Eskaingo biztanle guztiek, emakumeak, aurrak, adinekoak, dendenak, euren etxean abandonatu behar izan zituzten dekretu baten ondorioz, eta gainera, ezin izan zituzten euren ondareak, euren pertenetziak, bereiekin eraman. Hainbat karroetan igo, Euskal Herritik kanpo eraman zituzten, ego mendebaldeko bost departamentutan sakabanatzeko. Familia banandu ziren, gizonak alde batetik, eta emakumeak eta umeak bestaldetik. Gero, beste hainbat herriko biztane susmagarriak, gehitu ziren, Kanbo, Ainoa, Esperatakoa, herri ezberdinen elizetan sartu zituzten, 250 irurein pertsona gutxi gora bera eliz bakoitzean sartuta. Bizitza baldintzak oso txarrak ziren, osea, zubelik aldura, hotza, zikinkeria, garbitasun eza, orduan kalkulatzen da, 5.000 pertsonetatik, 1.600 gutxi gora bera, hil ziren. 1784-eko uztailan, termidoreko 1999, estatu kolpe batek Robespierre boteretik kentzen du. Eta honen ondorioz, irailaren 28an euskaldunen deportazioa bukatzen da. Euskaldunek haien etxera itzuliko dira, baina haien herriak sakeatuta
aurkituko dituzte eta ez dute indemnizaziorik jaso. Binet eta kabainak 1600 pertsonen erailketengatik epaituak izan ziren. Azpimarratzekoa den beste gauza bat, konbentzio gudaren ondorioa da. Ejertzitoen agerketa, hauei elikatu beharra, gudak ekartzen dituen hondamendiak, azken finean. Konbentzio guda 1785ko uztailan bukatu zen, Frantzia eta Espainia artean sinatutako Basileako bigarren hitzarmenarekin. Eta bigarren hitzarmena esaten dut, zeren Basileako pakeak hirua da dauzka. Prusia, Espainia eta Hesse-Kassel-ekin. Jakina denez, Gipuzkoarrek foralismo klasikoen bautak jarraituz, haien laguntasuna eskaini zioten Frantziar Errepublikari foruen mantenimenduaren truke. Baina Pinet eta Kabañakek ez zuten hori nahi, konkista hutsa baizik. Montsei Mariskalak, momentu horretan, plan bat proposatu zuen Basileako hitzarmenetan. Herri autonomo bat sortzea, Espainia eta Frantziaren artean, hiru lurraldez osatutakoa. Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba. Bere proposamenak ez zuen arrakasta asko izan, baina Garatek ezagutu zuen, eta urte batzuk pasata gero, berrez kuratuko du proposamen bera, baina Iparraldea eta Nafarroa gehi. Direktorioa pasata gero, Iparraldean berrez kuratze sozial eta ekonomiko garai bat hasiko da. Iparraldea ez da egongo ofizialki gerran 1813. Urtera. Napoleonikin beraz, Jakobindarren politika zentralista aplikatuko da. Napoleonek aplikatutako politika oso moderatua zen ideologikoki, baina zentralizazio arloan nahiko Jakob. 1802an, hiru kontsulen gobernua bizitza osorako bihurtzen da, osea, vitalizioa, ezta? Eta Napoleonek lehen kontsula denez, botere guztiak eurkiko ditu bere eskuetan. Dana, 10. urteko konstituzioari esker. Bi urte pasata gero, konstituzio barri bat errepublika kendu eta imperioa proklamatu zuen. Bere eskutik etorriko da Napoleon kodea edo kode zibila, 1804an, frantses jurisprudentzia guztia kode bakar batean konpilatzen du eta irautzako oinarrizko ideiak harriz zintzelatuak geratzen dira. Estatuaren laikotasuna, jabetza pribatuaren babesa, legearen aurrean berdintasuna, eta ezkontza zibila eta dibortzioa legalizatzen dira. Imperioaren espansioarekin, ode Napoleonikoa, Europako herri guztien lege berrien oinarria izango da, eta adibide magistrala haien kodeak idazteko. Ez dago maiorazgorik, baina herentzia banatzeko betekizuna jada ez da derrigorrezkoa izango. Hau, harrindura bat izango da euskaldunentzat. Nekazal sektorea suspertuko da bebai, eta basoak ere, merkataritza ere igoko da, baina beste lekutara begira, Frantziarekin eta ez euskal hegoaldearekin. Horrela, ebakitzen da, ia definitiboki, edo behinekoz, bi euskal herrien arteko mendeetan zehar eman zen harremana. Bebai, eskola zare bat ere azten da, baina hezkuntza osoa frantsesez. Berreskuratuko ez den sektore ekonomiko bakarra, itsasokoa izango da. Itsasoko komertzioa eta arrantza. Britania Handiko armadak, Ipar Euskal Herriko kostalde guztia blokeatu zuen. Horren eraginez, kostaldeko herri asko lur jota geratu ziren. Eta gogoratu beharko dugu, 1805tik aurrera, Trafalgar batalla pasata gero, Britania Handiko flota hegemonikoa zela munduan. Espainia eta Frantziako flotak indargabetu zituelako Trafalgar. Derrigorrezko lebak. Euskal Gazteak, derrigorrezkoan beharko dira, Errusiara, Italiara, Alemaniara, Espainiara, emperadoreen gerrak egiten. Euskal Eiztarien ejertzitoaren barruan desortore asko egon ziren. Gero eta gehiago baigorrikoak izan ezik. Eta ez dakigu zerraitik. Bagian, arizpe generala baigorritara zela. Zerrak ere, onditu ziren, eta bar. 1807an, eta ez 1808an, Espainiako inbazioa azten da. 1808an, Espainiako independentzia gerra azten da, baina ez inbazioa. Garatek, aukera ezin hobea ikusten du,
bere proiektua Napoleoni aurkeztu. Garat, Lapurtara abokatu bat zen, berak konbentzioko ministro izan zen, barne ministro eta justiziakoa, eta Frantziako embajadore Napolesko erreinuan. Momentu hortan, senadorea da Napoleonen estatu kolpea apoiatu zuelako. Bere euskal estatuko proiektua oso, dire uste, oso garrantzitsua da euskal historiarentzat, ez bakarrik euskal estatu bat proposatzen duelako, genien hori ezaguna zen, izen berria, baizik eta aurkezten duen ideologia eta estatu mota gaitik. Manuel Arramendiren Provintzias Unidas del Pirineoan agertzen den provintzialismoa eta etorkizunean Sabino Aranarena biak proiektu foralak edo foralistak dira. Provintziatik hasten dira, nazioan amaitzeko. Baina Garatek proposatzen duena justu kontrakoa da. Garatek zer eskatzen du? Euskal Estatu uniforme eta zentralizatua. Garat, Frantziak iraultzaile bat da. Eta bere euskal estatuko ideia bide hortiko. Foru eta instituzio tradizionaleei errespetua ez da funtzeskoa Garatentzat. Euskal identitatea nazionalismo moderno aldetik ikusten du, moderno, denbora horretaz ikusita, ez da, denbora horretan. Bere proposamena, Frantziar iraultzako gobernu eta administratibo sistemaren kalko bat dirudi. Bere nazioa nazio moderno bat da, eta nazio moderno horretan, muga provintziarak, lurralde ezberdinetako mugak, razionalidade kriterioak bakarrik jarraitzen dituzte, ez historian oinarritutako kriterioak. Ikusten dugunez, Garaten Felizia berriko lurraldeak ez dira oinarrituko lurralde historikoetan, Bizkaia, Gipuzkoa eta abar. Departamentu berri batzuetan baizik, Frantziar iraultzaren modeloa jarraituz. Gainera, Fenizia berrian, bakarrik hizkuntz bat egongo da, euskera, hizkuntz nazionala, frantses moduan Frantzian, baina euskera egin. Administrazio zentralizatu bat eta identitate nazional bakarra. Zentzu honetan, Garat euskal lurralde historikoak desagertaraztearekin ados dago. Frantziar iraultzako prozesu berdina jarraituz. Berek daukan ideian, Bizkaia, Gipuzkoa eta Lapurdi, provintzia bakar bat osatu beharko dute, zeren eta lurralde hauek bizimodua berdina dautelako, itsasoari begira bizi dira. Euskal Herriko beste lurraldeak ere prozesu berdinean sartzen ditu, provintzia berriak sortzeko, Fenizia berria, Tiro berria eta Sidon berria. Beti lurralde historikoen dibizio tradizionala apurtuz. Zentzu honetan, Garatek Euskal Herrirako nazionalismo moderno baten modeloa proposatzen duen lehen pertsona da. Moderno, liberal, zentralista eta burgez modelo baten ikuspuntutik ikusita. Zer esaten du honi buruz, bere 1888-ko txostena. Hau esaten. Eta Frantziak, iparraldean eta hegoaldean sartu dituzten ezberdintasunak arin eta segurtasun osoz ezabatzeko, beharrezkoa izango da, Fenizia berriko departamentuak hegoalde eta iparraldeko zati batzuekin konformatzea. Bere Nafarroa eta Goi Nafarroa bat izan beharko dira, eta Baztango Arana bat egin beharko du laburrekin. Hendaia eta Hondarribia departamentu berdinean egon beharko litzateke. Oso deigarriak dira bere postulatuen idei batzuk. Adibidez, euskal hizkuntzaren batasuna beharrezkoa dela euskara ez galtzeko. Ja bera, bere proposamen bat da. Euskarazko hezkuntza. Eta bar, agian bere puntua ahula zera da. Berak uste zuen euskararen jatorria juduen hizkuntza zaharra zela, hebraikoa en zuzen, fenizioen hizkuntza. Bere garaian, euskara arloko ikerketak hasten dira, bere jatorria bilatzen, momentu horretan, sortzen da ere Basko Iberismoa, Humboldt eta Estarloaren ikerketan oinarrituta, eta bere iritzia hau zen. 1811 urtean, Garaten hirugarren txostena Napoleonen eskuetara heltzen da. Hor, bere konklusioetan sakontzen du. Guztira, lau txosten, edo gutun,
ezagutzen ditugu, baina bakarrik bi, 1808 eta 1811 garrenekoak, dira benetan garrantzitsuak. 1803an bakarrik iparraldeari buruz hitz egiten du, eta azken txostena ia landuta dago. Bakarrik parrafo batzuk konservatu dira. Azkenien, Napoleonen interesak beste aldetik joan ziren, badakigu hori. Eta, badakizuenez, Ebro errekako iparraldeko lurraldeekin lau gobernu militar egin zituen. Bizkaiko gobernua, gutxi gora bera gaurko Euskal Autonomia Erkidegoa, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba. Nafarroko gobernua, Argoikoa, Teruel provintzia, gaurko Teruel provintzia kenduta, Zaragozatikora, eta Katalunia. 1812an Kataluniako gobernua desagertzen da eta lurralde guztia Frantziak anexionatuko du. 1808ko apirilean Napoleonek Euskal Herrira etorri zen. Marrakeko gaztelura joan zen Espainiako asuntoak konpontzen. Hor, Baionan Carlos IV-arekin eta Fernando VII-arekin bildu zen Espainiako koroa lortzeko bere anaiarentzat, Josep Bonaparte. Eta bai, Marraken idatzi zen Espainiako lehen konstituzioa, Baionako estatutua. Lehenengo zirriborroan, hegoaldeko foruak desagertzen dira. Baina gero, in extremis, Euskal Diputatuak berreskuratzen dituzte haien vigentzia. Baina, hau ez da iparraldeko historia, horregatik, bakarrik aipatzen. Azken ametzeko, 1813ko ekainaren 21ean, Gasteizko bataiaren ondorioz, Frantzia presentzia Espainiako erresumania definitiboki desagertzen da. Euskal Herrian ondino gertatuko dira Donostiako suntziketa eta San Martzialeko guda, abuztuaren 31. Hori pasata gero, Wellingtonen tropak eta Eskozia minak ere erosi hau, iparraldeko muga pasatuko dute, eta bukatzeko, 1814an, Baiona setiatzen da. Baionako setioa oso luze eta oso gogorra izan zen, Tuvenot idazten da, ezta? Zen Bizkaiko gobernadorea izan zena, Baiona hiria defenditu zuen izan zen. Baiona menderatu zen Napoleon jauzi eta gero. Gero, gero etorriko da berriro Napoleon, Waterloo arte, eta hori. Wellingtonen gizonak ez ziren hegoalde eta Espainia moduan portatuko iparraldean. Errespetu gehiagorekin jokatu zuten, hainbeste sakeo eta bortzaketa barik. Aginduak zeuskaten horrela jokatzeko, hori badakigu. Baina zerbaitik, agian frantziar lurralde ofiziala izategatik, ba ez dakit. Amaitu dut, gure gozue galderak edo zertzuak entzia, ba, ez. Gazteak, ez? Eta horiek ziren, hain zuzen ere, hemendikan aruntza jundakoak, ez? Hori da. Baionako setioa da Napoleonen, bueno, aliatuak muga pasata gero, ba oso setio gogorra eta oso ezaguna. Turno oso militar fidela zen, eta bueno, bai, egia da, Napoleon, osea, aliatuak, prusiarrak, austriarrak, Parisen sartu eta gero, bera, zegoen borrokatzen,